Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri bigarren kafearen denboraldi hontako azken astera. Ikasleak bezala, hasi gara pixkanaka lagunak agurtzen, materiala etxera eramaten, bazterra garbitzen. Eta udaran, atsedenaldia behar dugu, indar berrituta itzultzeko. Beraz, gure irakasleei, hau da, gure gonbidatuei, gero arte esateko ordua iritsi da. Zer da irakaslea, eso, eleneko! Zer da, a ber, zer da! Hori da, bai, ulertu da, ez da? Iraian hasi genuen denboraldi hau, Donostiako zinemaldian. Maru Solores zinemagilea izan zen gure lehen gonbidatua. Aztarnak Huellas dokumentala aurkeztu zuen jaialdian eta galdera bat proposatu zigun. Haurtzaroan ere iten alda zoriontasunaren hazia? Ez dakigu galdera horrek erantzun zuzenikote duen, baina gu zoriontasunaren bila aritu gara azkeneko hilabeteetan. Me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Ay, ¿cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam para para Maider Oleaga, Xabier Erkizia, Koldo Zubazua, Aitor Etxebarria, Mireia Gabilondo, Aitor Oñederra, Arrate Fernandez, Belakotarrak, horiek guztiekin egon eta zinemaldia amaitu zenean gure laborategira itzuli ginen. Gure estudioa gure etxea da eta goxo-goxo egon gara hemen babesean. Behin, sekulako zaparrada baten ondorioz, laborategia urak hartu zuela uste genuen eta korrik etorri ginen mikrofonoak salbatzera. Eskerrak arazoak ekidin genituen eta materiala oso-osorik zegoen. Mikrofonorik gabe ezin elkarrizketa akustikoak egin. Eta zenbat egin ditugun. Ez leku bilakatzeko mendi atzean jarraitu behar dut ikasten kastigozo. Abenduan Durangoko azokara joan ginen, antziren, bizalditarrak besteak beste. Landako guneko Naiz irratiaren txokora joan ginen, Iker Gurutxaga musikariako lankidearekin egon ginen, estresak eta algarak elkarbanatzen, eta baita Maite Bidarterekin. Bertatik, azoka berezi hura nolakoa izan zen kontatzeko aukera izan genuen. Goiorik, arkaitzkan hori zion beldurra gainditu zuen. Eta Inogoko elkarrizketa benetan sakona egin zion Mikel Urdangarini. Esango nuke, zuen barruko freki fan txikiak loratu egin ziren, Orain esango diguzu zuetzinela orduri jarri Alaine Agirrerenekin Karena liburua hitz egiten. Bueno, venga, bai, arrazoiak ez zuen. Musikari asko elkarrizketatu genituen azokan, Xabi Bandini, Iker Lauroba, Gartxo Tonsain, Estitxu Pinatxo, entzuten ari garen Julen Alonso. Eta azokak ateak itxi zituenean gure estudiora itzuli ginen, gure ohiko kolaboratzaileekin. Maria Romero Laspiur eta moda, Idoia Xarma eta sexualitatea, Andoni Mateos eta geografia, Dona Peianiz eta emozioak. Juan Inazio Artxuaga eta antropologia, mitologia, eta edo zer gauza. Eta Kontxita Beitia, Marimi Ugalde eta bizitza. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera.
Baina gaur astelena da, beraz, Idoia Davila Ozkudun etorriko da, edo dagoeneko hemen da, puripurian dauden telesail eta filmen zerrenda osatuko digu. Oso aproposan, gaurko guraldi kaskarroni aurre egiteko. Eta Rakel Esparza izango dugu gurean, Azkona zentroko programazio arduraduna da, eta udaran zehar eskainiko diguten guztia kontatuko digu. Eta nik historiako artelanen lapurreta ziraragarrienetan murgilduko naiz, eta murgilduko zaituztet. Asko dago eta kontatzeko. Baina egunero efemeridekin hasi dugu saioa gaur, hori egin beharko dugu ezta. Venga, guazen bixi. Sehaskako egutegiko izendegiaren arabera, gaur, aniotz, sorospen eta laguntza izenekoen eguna da. Beraz, zorionak izen horiek dituzten guztiei. Animo. Eta zorionak Asier Etxeandiari, gaurko egunez jaio zen bizkaitar aktore eta abeslaria, azken aldian mastodonte proiektuarekin dabil, Enrico Barbaro musikariarekin batera. Casi más de lo que correré jamás. Es un mastodonte que nubla el horizonte. Eta gaur, ekainak 27, gorritxuen nazioarteko eguna da. Gorritxutasuna munduko populazioaren eguneko txiki batek pairatzen du, eta hainbat arrazoirengatik gerta daiteke. Adibidez, Usher sindromearen ondorioz. Usher sindromea gaixotasun hereditarioa da. Erretinitis pigmentarioarekin ertxiki lotuta dagoena, eta ikusmenari eta entzumenari ere egiten diona. Egun hau Helen Kelleren omenez aukeratu zuten. Keller idazle aktivista eta izlari estatu baturra izan zen 1882an, 19 hilabete zituela sukar baten ondorioz gor eta itxu geratu zen. Komunikatzeko gaitasuna galdu zuenez, hainbat zeinu asmatu zituen eta idazle oparoa izatera heldu zen. Keller aktivista eta filantropo nabarmena izan zen. Dirua bildu zuen itxuentzako Amerikar Fondazioarentzat, Industrial Workers of the Worldeko kide izan zen, eta emakumeen sufragioa, langileen eskubideak, sozialismoa eta ezkerrarekin lotutako beste kausa batzuk sustatu zituen. Beraz, Helen Kellerri eskainiko diogu gaurko saioa. Eta berak egiten zuen bezala, gauetan, izaren azpian, izkutuan liburuak irakurtzen dituzen pertsona guztiei. Munduko gauzarik onenak eta ederrenak ezin dira ikusi edo ukitu. Bihotzarekin sentitu behar dira, esan zuen Kellerrek. Beraz, sentitu dezagun. Ekainak 27 ditu gaur eta astelena da, batzuentzat, besteentzat, baina gehiago, baina guztiontzat, ongi etorria, bigarren kafera. Zuekin astelenen erregina, astelena zer den izatea ondo dakielako, eta gaur ere astelen izateari uko ez diolako egina. Maia Resende Giluz, arratsaldeon! Kaixo! Buruko mina, Buruko tok, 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 nahizu kaskoak pixkat igotzea. Tok, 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 tok. Maitia, ai... Bere dantzalekuz kanpo egiten ari naz, hortxari zen, Idoia Davila Ozkudunen kamara ajustatzen. Astelen gutxi dakar, txintxo ibili denaren seinale, edo gaztetasunaren erreinuan bizi denaren seinale. Goi hori ez Arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Asteburuan lana behintzat egin du, parrandarako aukerarik ez da egit izan duen, baina Idoia Davila Ozkudun, arratsaldeon, dangitorri zuri, Arratsaldeon. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 228 du, arratsaldeak 4 eta 9 minutu, ekainak 27 eta hemen 4, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko ongitorri, bigarren kafera naiz irratiaren sintonian zarete. Ez dago giroa sidekarroan ibiltzeko, baina Kuban malekoian barrena edo ibiliko bainateken gue. Ze gustora. Eguzki gozotan.
Ruper Ordorikaren Sidekarroan kantuanekin amogetatu juzek diskotik, abiatuko dugu gaurko saioa. Behar nion esan egia, nire egia, asmoan dia baina gogoa dut nagia. Sidekarroan azkenez bere bila agur esan nahi nion espedidako agurra nun eta hurbilago. Eta maite duten tarteari heldu beharko diogu. Amaia Arsendegiloz, nontzen Amaia? Negon pentsatzen, zein izango Amaia ez zen. dago, Amaia non da, ez dut topatuko bizitzan. Haintzen pentsatzen zein izango zen nire maite duta, ze egia esan, daramat aste guztia nahiko gora beratxu, eta orduan euki ditut, maite dut asko, maite dutez asko, eta maiteko nuke asko. Eta orduan nahi negon pentsatzen, zein erabakiko non. Bino nola, hau azkeneko saioa den, niretzat, nahi non pixkat polita izatea orduan, hortan nebilen, erabakitzen zein izango zen. Eta nire maite duta da, pixka bat badaude pertsona batzuk, eta uste gaur azkeneko hilabetetan oso modan jarri den liburu bat deitzen dela Tu persona vitamina, edo lako zerbait. Ez dut irakurri, eta de hecho ezakit ez da zertu da joan. Bino, liburu horren izenburuare gatik, edo beri esker, edo bere erroagatik, ez da ditzen den egokiena, baina bueno, asko, buruan asko darabilkidan kontzeptu bat da hori, eta egia da, urte guzti honetan zehar, ikasturte guzti honetan zehar, ikusi dudala deixente zein diren nire bizitzako pertsona vitaminak, eta zein pertsona resaka ematen duten pertsona horiek ez. Eta batzutan, biak izaten dira, pertsona bera. Orduan, aurreko astean, hori esan duten bezala, izan da pixka bat, astea arraroa, zaila, eta nire pertsona vitamina horietako batek asko lehundu dit aste hau, eta astelenero zuek asko lehuntzen duzuen ere asteleen puska. Orduan, pertsona vitamina horientzat dijoan ere gaurko maite duta. Goiuri, ze pelotea mota. Baina, por favor, nahikoa da. Vitamina behar etxizuzu gazteren goizetan bizirik iristeko, na? Ez barkatu, ez da egia. Ez da egia. Maitia, guk ere asko maite zaitugu. Goiuri ez egizar handia. Balduzu maite duta prest? Bai. Bale. Eta gainera, Amaiarena peloteo iruditu bali bazaizu, nerea da... Superpeloteo? Superpeloteo. Ai, ama. Aipatu dugu, denboraldia amaitzen ari dela, azkeneko astea dela, gaur denboraldiko azken astelena, eta nik aipatu nahi nuen, maite dudala, saio honi esker deskurritu ditudan gauzak, ze batzuetan, ideia batekin etortzen naiz, eta aurretik banekien zerbait kontatu nahi dizuet, baino besteetan, ezagit irakurri egin behar dut, ikertu, aztertu, zuei gauzatxo batzuk kontatzeko. Eta gaur goizean horretan aritu naiz, eta eskurritu dut sekulako historio zirraragarria, oso interesgarria, eta gaur kontatuko dizuedana. Orain ez maite dutetan, baizik eta geroxeago, prestatu dugun erreportaje txiki batean, eta nik ez nuen historio ezagutzen, agian zuek ezagutuko duzu, entzuleren batek ezagutuko du, baina pentsatu dut, ze ona, ze ziurrenik, ez balitz gaurko azkeneko momentuko estresarengatik,
enuken historia hau ezagutuko. Egia da nahiko pertsona hola kuriosa naizela, ez berezia naizenlako, baizik eta jakin min handia izaten dudalako eta gustatzen zaidala, ez dakit horrela txorakerietan murbiltzea eta gauzak irakurtzea eta Wikipediako horri batetik beste batera salto egin eta azkenean 16. bueltan amaitza interneteko txoko ilunetan. Baina gauza asko deskubritu ditut saio honi esker, beraz hori da maite duta. Eta hype pixka bat hemen geratzeko eta zuek gero entzuteko gure erreportajetxo hori. Zaudete hor, zintzo, ze aurrekoa ikaragarri interesgarria eta politi izan bazan, eta hor tentsioan izan bagintuen, nik gorko idoiari biztazo bat diot, eta are edarragoa izan bada. Idoia da bilauzkudun. Kaixo. Zein azure maite duta? Bueno, dakizuenez, naiz oso pertsona soziala. Gero, dudan lagun taldea, bakoitza herri batean bizi da, eta ez ditugu plan asko egiten, baina ez dakit udara den edo San Juanak diren edo ez dakit zer den, 2 asteburu jarraian damakizkigu planak egiten, eta aurrengorako beste bat dugu, eta maite dut inertzia hori sortzen denean. Ze azkenean pertsonalki elkar ikusten dugunean, errazagoa da plan gehiago egitea, eta, nire lagunak maite ditut. Ze polita. Eta karnaval konparsako danboro jolen izerdi guztiarena. Gorkak Hernaniko jaietarako atzera kontaketa egin digu. Ze azkeneko asteetan bere maite duta egunero izan da. Maite dut laizter Hernaniko jaiak direla. Maite dut dagoeneko txosnak montatu dituztela. Maite dut ikusi ditudala ja dantzariak entsaiatzen. Maite dut Hernaniko festatarako gau bakarra geratzen dela. Horrela joan zaigo egunero bere maite dutak Hernaniko San Juanekin lotzen. Eta gaurko maite duta da Haze juerga Hernanin, gora San Juanak. Gaur erronka bat egin dute, EITB-rako Hernaniko kaleetan, eta gaur gauean ikusi ahal izango da. Adio egon gara Gorka, eta posten gara, benetan, parranda ona izan balin bada, ze bagenekien itxaron pentsu zinela, eta posten gaitu jakiteak maite dituzula Hernaniko festak. Atera da kai aldera, noani aragia jalgitzen da itxasoko Nere gaurko maite duta, atzo arratsalde iluntzean gertatutakoaren inguruan, esan ezinekin jotzen genuen altzagaraten, aurrekoan Janire Arantza hemen izan zen, eta kontatu zigun, zein berezia zan berarentzat, etxean aritzea, diskoak zenbate itxaron behar izan duen, bere, ez dakite, oso protagonista dituen inguru haietan joal izateko, eta urduritasunak, eguraldia, prestakuntzak, abesti berriak, denetarik egon zen. Eta egia esan oso polita iruditu zitzaidan han gertatutakoa, familia, lagun eta giro oso polita sortu zen, jende pila zegoen altzagareteko plazan, jeraik mikrofonotik esan zuen, inoiz bildu ote da, eta nik zanon, aserretuko zaizkigu, baina benetan, gero aipatzen zuten, inoiz etzela inbeste jende bildu. Janirek altzagaratik kantua jo zuen, bere familiaren aurrean, mikrofonorik gabe, jendartean, negar batean jarri zituen denak, norberare emozionatu zen kantua bukatu genuenerako, eta tegia esan oso esperientzia politi izan zen, eta oso polita da Jerairekin, Harrirekin eta Janirerekin horrelako proiektu baten aritzea. Inaiz pixkat taldeko aiona dagoeneko, eta batzutan pixkat jartzen eiz, ozpindu xamar, zen gauza hauek pixka serioago egitea, baina egia esan oso polita da, eta Janire bezalako lider bat eukitzea taldean, uste dut benetan balioan jartzeko moduko zerbait dela,
egokitu zait niri proiektuak lidertzea, egokitu zait askoz gehiagotan, edo gehiagotan proiektuetan beste norbaiten itzal horretan egotea, eta oso jende onarekin aritu naiz, bai musikalki eta baita horren kudeaketan, baina horrelako pertsona gazte batek nolak idatzen duen esan ezin, uste dute txalotzekoa dela, eta hori da nere maite duta. Gauza batzuk esan ezinak dira, baina gauza batzuk esan egin behar direlako, gora Janire, gora Harri, gora Jerai, eta gora esan ezin, eta altzagarateko jende hori guztia. Aroan zure gana Pospozik Santanara. Eta hau esan da, gu Santanara goaz, baina laister Idoia Davila Ozkudunekin, egun astelen euritxu baterako planak kareko dizkizuegu, eta baita udarari begirakoak ere, ez da Idoia, ze badaukagu udarantako etxeko lanik jendearentzat. Bai, udaran estrenaldiak ez dira geratzen. Guztarren datxa botako dizuegu, segituan. Jarraitu hor, mentxe, naiz erratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baina aurrera egin aurretik, lagun baten kantu berria, lagun batzuen kantu berria ere iritsi zaigu gaur, eta zuekin elkarbanatu nahi genuen. Entzuten ditugunak Mirua Tarrak dira, Mirua taldekoak, eta hemen egin dute, holako kolaborazio bat, Flores, Uriol Flores bateria jole eta musikariaren proiektuak, eta Miruak berak eta Control Z aurkeztu digute. Control Z da atzera egitea, ez? Bai, akats bat egin duzunean, jak, atzera. Wow. Entzun, plataforma guztietan dagoeneko Flores eta Miruaren arteko elkarlan hau, Control Z, bihar Oriol Flores bera telefonaren bestaldetik izango dugu, oraindik Katalunian inguruan dabil, baina laizter berriz ere Euskal Herrian izango da, lanerako eta horrelako proiektu gehiago sortzeko prest, eta haren hitzak behintzat entzuteko aukera izango dugu, kantuarekin batera noski. Baina orain esan da bezala Idoia Davila Ozkudunen eskutik badakartzagu zuentzat hainbat proposamen, eta ez dakit, dirudi udara giro honetan, gaur eguraldia ez dago oso udatiar, baina dagoenek udara murgildu garen honetan, zinema aretoek behera egiten dutela zertxo bait, eta itzaletan sartze horrek pereza puntu baten baten duela, nagi puntu bat, naiz eta egun oso beroetan zinema aretoak oso leku proposak diren, beroari ez egin eta pelikula batekin gozo goteko. Edo zein kasutan, gustoko badituzu edo ez, guk proposamena filmei dagokionez, aretoetan, ekainaren 24an estrainatu zen, ekainaren 24az geroztik, aretoetan ikusaitekeen, Elvis filma dakartzago zuentzat. Baz Lurmanek zuzendu du Elvisen biopik hau, izen buruak dioen bezala, argi geratzen da. Eta Baz Luhrmann, izenagatik ezagutzen ez duenarentzat, bada Moulin Rouge marabillosoaren zuzendaria, Australia eta The Great Gatsby ere berak zuzendu ditu. Elvis film honek Cancen izan zuen premierra, lehiaz kanpo, eta Austin Butlerrek interpretatzen du Elvis. Eta Tom Hanksek ordea, haren managerra. Tom Parker izenekoa. Azken hau da narratzailea film guztian zehar. Tom Parker, hiltzear dela, 1997an Elvisen bizitza kontatzen du. Eta bere bizitza osoaren
errepasoa egiten du Lurmanek, tximisten abiaduran, Elvisek berak eszenatokian zuen energia berarekin. Askok, erritmo handiko beste film batzuekin alderatu dute biopik hau. Adibidez, Safdie anaien Uncut Gems, nik bizitzan ikusi duten pelikularik estres gehien sortu didana izan da. Uncut Gems, TikTokeko trend hori ikusi duzu? Da, Julia Fox aktorea, Uncut Gemseko aktorea kontatzen, hori, pelikula horretan, bera pelikula horretako musa izan zela edo horrela, baina berak dauka oso ahots, esaten dutena, estatu batuetan esaten dute Valley Girl ahotsa da, Kaliforniako hor baiarako oso... Valley Girl ahotsa, non inizentzun hori? Oso horrela, pixka bat pijito, pixka bat dena hitz guztiak luzatzen, bezala, eta orduan berak horrela hitz egiten du, beraz pelikularen izena esaten duenean, oso graziosoa da esaten du, Uncut Gems, horrelako zerbait. Eta bi urdu zen TikToken horrela oso soinu ezaguna eta jendeak bideoak egiten zituen Julia Fox imitatzen Uncut Gems hitza esaten. Listo, barkatu, hori esan. Horregatik alderatzen dute biopik honekin Uncut Gems adibidez, ritmo handia duelako, eta Wachowski aizpen Speed Racer filmarekin ere. Eta, aipatu beharra dago, Butlerrek oso ondo interpretatzen duela Elvis, naiz eta antza izugarria ez duen, eta ez ditu guztiz imitatzen Elvisen gestoak, baina oso ondo islatzen ditu bere pasioa eta bere energia. Baina ahotsa bai. Ahotsa bai. Ahotsa esaten dute, ez dut ikusi, baina esaten dute primeran imitatzen duela eta oso ondo abesten duela. Eta orain elkarrizketatan, filmean erabili duen ahotsa erabiltzen du, ze uste dut hainbeste barneratu duela pertsonaia, ez, Elvis dela, Austin izan berren Elvis dela, eta elkarrizketetan, entzuten balin badituzu, hilabete hauetan eman dituen elkarrizketak, ahotsa da, Elvisen ahotsa, baino, entzuten badituzu, 2017ko Austin Butlerren elkarrizketak, ahotsa ez da oraingoa, esaten dute hainbeste hilabete pasa dituela ahots entrenatzaile batekin, ahots teknikari batekin, dagoeneko ahots kordak eraldatu egin zaizkiola, eta ez dela aproposari, ez dakit ez, ahots hori jartzen elkarrizketetan, baizik eta orain hori dela bere ahotsa, baina oso kuriosoa da nola hainbeste barneratu duen pertsonaia, eta bere benetako bizitzan ere eragina izan duen horrek. Hala ere, galdera bat. Ni naiz oso Elvis zalea, aitortu behar dizuet. Hau da, ez dute zer Elvisen aurka, eta besti bat entzuten balin badut taberna batean, ez dut pentsatzen, ze astuna Elvis edo, ez zait bat gustatzen, baina ez dut jarraitu ere ibilbidea egia esan, ez dut, nik bere musika ez dut entzuten orokorrean, Elvisen zalea izan behar da pelikula hau ikusteko? Ez dut uste. Baina Baz Luhrmannena agian bai. Esan dudan bezala, Elvisen bizitza osoaren jarraipena egiten du, baina managerraren ikuspegitik. Orduan oso gainetik azaltzen ditu, adibidez, Elvisen bizitzan oso garrantzitsua izan zen gauza bat, izan zela bere ama Gladysen heriotza, ez du asko sakontzen gai horretan, eta Olivia de Jongek interpretatzen duen Priscillaren pertsonaia ere ez dugu oso ondo ezagutzen filmean, baina oso errepresentazio handia dute, ordea artista beltzek, Elvisen beste biopik batzuk egin dira, eta sekula ez da onartu, Elvise inspirazio iturri oso handia izan direla artista beltzak, eta film honetan egiten da, eta Bibikin eta Little Richard adibidez pertsonaia moduan agertzen dira. Get a haircut, buttercup! In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero. He was my destiny. I wish to promote you, Mr. Presley. Are you ready to fly? I'm ready. Ready to fly.
Tomorrow, all of America will be talking about Elvis Presley. Hori, nien naiz biopiken oso fana, baina ondo egiten direnean egia esan oso interesgarria da ikustea, nik ez dut oso ondo ezagutzen, bere Elvisen bizitza, baina horrela ikuspegi interesgarria erabiltzen denean, ikusteko modukoak izaten dira. Senator Kennedy has been shot. Martin Luther King has been shot to death in Memphis. That's all right for you. Tragedy, but it has nothing to do with us. It has everything to do with us. Oh, my love, my darling, I've hungered for. Nien eiz, Elvis friki absolutu bat izan, baino jarraitzaile xamarra bai, eta trailer bakarrik ikusita pegaren bat ateratzen hasi behar dut. Abai? Iruditzen zait, falta zaiola garaiko sonidoa. Eta Elvisen ahotsa tira baina ez, reverpillo bat entzuten dut. Bere grabazio eta ohiko zuzeneko mitikoenetan ere hainbeste somatzen etzen da. Azukre puntu bat balu bezala denak. I just gotta be making the most of this thing, Blackie. Alegia, iruditzen zait, Elvisen jarraitzaile sutsu batek pakete pixat hartuko liokela pelikulani. Ezagit kontzeptu ulertu dudan, azukrea pixka bat duela. Zesan nahi du horrek? Jo, ez dakit, entzungo dugu Elvisen grabazio original bat, esaterako Suspicious Mind dena. We're caught in a trap. I can't walk out. Edo Jailhouse Rockena esaterako, Hemen badago gerrano bat, badago imperfekzio bat, badago garaikoz. Through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the drum began to... Eta ez pelikulan dena dagoela oso Garbi. soinu bandara eraman da, eta oso potolitolo di, hemen entzun dut. Mr. Elvis Presley. Get a haircut, buttercup! In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero. Ez dakit, bueno, ikusi beharko da. Ondorioak ateratzeko, baina bai, hor traileran zuten ari nintzela bai sentxo zeman dit pixkat. I wish to promote you, Mr. Presley. Are you ready to fly? Horreber bat, 3 segundukoa. Igual ez dakit trailerrari olako... Egia, izan daiteke trailerran soinu banda eta norberaren aktuazioak eta pixka nahaztuta daudela, eta igual ez dela erreferentziazkoena bai. Some people want to put me in jail. Bueno, hortzu utziko dugu, aukera emango diogu eta bai, bestela interesgarria dirudi oso, Eta horrelako lanak izaten dira askotan Oskarra lortzeko balio dutenak, ez da? Ezakit kasu honetan ez dut ikusi eta ezakit Austin Butler maila hortan dagoen, baina askotan iruditzen zait biopikak eta horrelakoak asko txalotzen dituztela Oskarretako akademiakoek. Eta batez ere protesiak jarri barbare. Hori da, edo asko argaldu, edo, bai, egia da. Beraz, egurra maten ari zarete, hola goxo, Zondo. Bueno, Elvisen biopika proposamenetako bat, joan den ostiralaz geroztik zinemaretoetan ikusgai dagoena, eta egia esan, nik ata dizkiotola, ez dakit, nabardura horiek, aipatu ditut, baina bai, zineman sartzeko eta udaran oso gustora ikusteko moduko pelikula bat, Bai, ez dut uste etxean esperientzia berdina izango denik. Hori da. Eta benetan murgiltzeko eta bai. Eta iruditzen zait interpretazioa, karakterizazioa nahikoa txukuna dela, benetan Elvis zale xamar izan da ere pelikulan murgiltzeko eta. Bueno, hortxe proposamena. Elvisen biopik hau, Lurmanek zuzendutako filma, eta dagoeneko zinema aretoetan baduzuena, bestea aretoetan izango duzuena, baina uztailaren batera arte itxoin barko duzue, hori doia ostirala izango da. Hori da. Datorren ostiralean, Bergman Island. Konte guzonen inguruan. Mia Hansen Lobek zuzendutako filma da,
inglesez egiten duen lehena, bera frantziarra baita, sona handiko zuzendaria. L'Avenir, Un amour de jeunesse eta Tu et pardonne berak zuzendutakoak dira. Eta hau 2021 Canneseko jaialdian aurkeztu zen, saio ofizialean. Bere hurrengo filma ere dagoeneko estreinatu da, aurtengo jaialdean, Unbound. Eta, bueno, inglesez zuzendu duen lehenengo filma denez, aukera eman dio horrek aktore internazionalak edukitzeko bere cast horretan. Vicky Krieps da protagonista, Tim Rothekin batera, eta Mia Wasikowska eta Anders Daniels Lee ere agertzen dira besteak beste. You can't create a great body of work and raise a family at the same time. At the age of 42, Bergman had directed... Krieps eta Roth dira protagonistak, Suediako Faro Irlara iritsi berri den bikote estatu batuarra, eta biak gidoilariak dira. Eta inspirazio bila iritsi dira Ingmar Bergmanen bizitoki izandako Irlara. Euren harremana frogatuko duten egia krudel eta sekretuei aurre egin beharko diete, eta bakoitzaren gidoiak forma hartzen duenean, gertakari arraroak jasotzen dira, eta fikzioaren eta errealitatearen arteko mugak ezabatzen dira. Pintazo badoke pelikula honek. They loved each other passionately and awkwardly like teenagers do. I never mentioned you to my girlfriend. Eta galdera unibertsal bat planteatzen du filmak. Ezagutzen dut benetan pertsona hau zeinarekin bizi naizen. Eta bikotea zalantzan jartzeak Bergmanen beraren Scenes from a Marriage ekartzen du gogora. Irla horretan bertan grabatutakoa. Ze itxura hona duen. Bai. Filma egiteko inspirazioa bera, Faron aurkitu zuen, Hansel Lobek, bertan bizi izan zen denbora batez film hau osatzen ari zen bitartean. Eta bere ustez Irlak aldi berean beldurgarria eta erakargarria den ideal bat irudikatzen du. Osotasun artistikoaren lekua da zeinarekin lotzen dudan Bergman. Egia esan oso proposamen interesgarria Bergman ailan hau. Esango nuke horrela gehiagia osnartu gabe, oraintxe bote prontoan. Olako proposamen metazinematografikoak edo zinematografia pixkat nahazten dutenak euren gidoian, nahiko lan honak izaten direla. Ez daukat sentsazioa ikusi izana pelikula asko ez da egit. Barintzit izan Bergman edo izan Fellini edo. Horrelako menaldi modukoak ez dut esaten remakeak, baina zeharkan metazinea egin eta lan txarrak egitearen. Parodiaren eta metazinemaren muga oso lausoa da. Nire batzutan iruditzen zait, pixkat... Batzutan parodiare egiten da, parodia egin nahian. Bai, egin nahian, bai. Baina nahi gabe esan. Baina nahi gabe parodia egiten duzunean, hor txetxak. Baina ez egia da, niri asko gustatzen zaizkite, horrelako metazinema eta referentziak egiten direnean, gustatzen zait. Ni metafikzioa asko gustatzen zait, eta ez dakit behar bada izango da beraien lana delako, eta oso gertutik ezagutzen dutelako, ez, errealitate hori, eta behar bada horregatik egiten dituzte hain pelikula honak justo gai horien inguruan. Baita egia normalean, ikusi ditudan kasuetan ere, eta orain txezatozkita dibideak, baina zinema zuzendari ibiliak eta dagoneko eskarmentu minimo dautenak, eta lan sendo xamarrak egiten ikusi ditu dala, bai, eta honek ere traza hori. Niri zoragarri iruditu zait kolorea. Bai, irudiaren kolorea oso pixkat pasteletan eta oso erakargarria. Can I tell you about what I'm writing? Yeah. Eta gero badauka edo sentsazio ematen du momentu batzutan ez dramara, baina bai, pixka sakontasunera eta zer oso xamarra den girora murgil daitekeela, baina badituela bisualki ere oso atseginak eta oso gozagarrak diren uneak, orain ikusten ariaren ondartzak edo arte hori edo ez dakit. Bai, hau ere oso proposamen
Eta hau barkatu dagoeneko... Ez, ostiralen estrenatuko. Ostiratik aurrera. The attraction was still overwhelming. But there was no place in their lives for this love story anymore. Bi proposamenak aretoetara eramango zaituztenak, dagoeneko ikusgai dagoen Elvisen biopika, eta ostiraletik aurrera, Mia Hansen lo zuzendariak eginiko Bergman Island, esan da bezala, Bergmanen Scenes from a Marriage-ekin egindako jolas moduko horretan, lan oso erakargarria dirudien hau, ostiralen estrenatuko da, eta hortxe gure proposamena. Baina proposamen gehiago ere baditugu, telesailei dagokien, ez? Batzuk badakigu, alperrabak zaretela, edo etxean ikusi zaleak zaretela, eta hemen betikoa. Edo utxunean diago duzuela, eta atal gehiago behar dituzuela, eta 2 ordurekin ez duzuela ezer egiten. Baina pentsatu beharra dago, zineman 2 orduko pelikulat ikusteko, betetzen den espazioare zabalagoa dela, ez? Lehentxeago etxetik atera, sarrerak erosi, zerbait hartu, pelikula ikusi, pelikula ostea komentatu norbaitekin, bakarri joan ez bazara, ez? Bai, baina, tira, ez dakit, ezke telesailzalei alperrak direla esan diezu, eta hori ez zait bat ere gustatu. Zu telesailzalea zarelako? Bai. Telesailzalea izateko ezin zara alperra izan, Ze denbora asko kentzen du. Bez? Ikusten. Bueno, hori ez da garria da, nire engantzatzen naiz telesaietara, baina hor badago alperkeri joera bat eta procrastination puntu bat. Zeba. Ze egin beharreko gauz asko baztertzen dira telesail bati engantzatuta, bata estearen atzetik kapitulak ikusten. Baina filmekin ere, dituzu, 20 film ikusteko, eta gauza batekin nahi ez duzunean, hasiko naiz ikusten El silencio de los corderos ez deten nahi niz ikusi, eta beti komendatu didatena. Bai, baino... Zuk telesail baten gidoiaren logiketan ere, baduzu amu bat, atal bakoitzaren amaieran, baduzu plataforma bat engantzatzen zaituena, 7 segundutan ezer esaten ez badiozu horrengo kapitula botatzen ari zaizuna, eta uste dut hor badagoela. Ez, denbora hola errex botatzeko joera ere badagoela telesaiekin edo zaudeta dozunekin. Bai. Bai. Ez? Baliteke. Baina jartzeko voluntade behar da. Bai, hori da. Hori bai, baina ateratzeko borondate gehiago behar da, Pentsatzen ari nintzen, 7 segundo aipatu ditu inogok, eta batzuetan telesail bat ikusten ari naizenean, eta benetan sekulako jakimina dudanean, eta hurrengo atala ikusi nahi dut. Skip. 7 segundoiek luzeegi egiten zaizkit. Luzeegi. Baina, nagi gehiago ematen du mandoa bilatzen hastea skipi emateko, Bai. Baina 7 segundoiek zaten dut, hasta dilla, hurrengo atala, mesedez, hasta dilla. Hasi naiz telesail bat ikusten eta horrela nabil, gero kontatuko dizut zein. Baina zein dira proposamenak, idoia? Lehenengo Atlanta, ez da? Bai, Disney gehien estrainatuko da asteazkenean, Donald Gloverrek sortutako telesailaren 3. denboraldia. Udaberrian estrainatu zen FX-en, eta orain hemen ikusi ahal izango dugu. This city is my Jesus. Hirugarren denboraldi honetarako itxaronaldia oso luzea izan da. Lehen denboraldia 2016an aireratu zen. Bigarrena 2018an, beraz 4 urte beranduago iritsi da. Eta atzerapenak, COVID-az gain, aktoreen agendek ere eragin dute, bitarte horretan famatuago egin direlako eta proiektu gehiago atera zaizkielako. Protagonista telesail honetan Ern da, Donald Glover bera, unibertsitatea utzi du, sosik ez du eta bere alabaren amarekin duen erlazioa ez da bat ere ona. Eta halako batean konturatzen da, baduela lehengusu bat, lehengusu rapero bat, famatu bilakatzeko aukera handiak dituena, eta harengana jotzen du dirua lortzeko asmoarekin eta bere bizitza hobetzeko intentzioarekin. We should probably get going. It's getting a bit intense. Bon appétit. Atlantako raperoen giro horretan, giro horren bitartez, telesailak Afrikar-Amerikar kultura modernoa eta arrazismoa aztertzen ditu, besteak beste, eta sari eta errekonozimendu ugari jaso ditu.
bi urrezko globo eskuratu ditu, komedia onenarena eta aktore onenarena Globerrentzat. Bi Emmy ere baditu Globerrek, berriz aktore onenarena eta komediazko zuzendaritza onenarena. Eta azken hau Afrikar-Amerikar batek irabazitako lehena izan zen. Eta, bueno, 3. denboraldi honek 10 atal izango ditu. Eta 4. denboraldia dagoeneko grabatuta dago. 3. eta 4. elkarrekin grabatu zituztelako. Eta honetarako askoz gutxiago itxaron beharko da. Urri azaroan estreinatzea espero dute. Disney gehien ikusgai, egia da, eta esan markatu Goiuri. Ez esan barruen nik ez dudala ikusi, baina ez dakitela dagoeneko zenbat pertsonek gomendatu didaten. Jende askok esan dit ikusteko. Nik lehenengo denboraldi ustet ikusi nuela, edo bigarrena, ez dut gogoratzen, zainbeste denbora pasada, baina retomatu beharko dut, eta berriz hasiratik ikusiz, ez dut ez zer gogoratzen. You're not worried about, what the streets think? The streets? Bro, what the Farfisa teklatu hori telesaiaren honen izan daiteke. Zer? Zerkikeriak. Ez da farfisa edo box baden, baina horako teklatu old style bada. Hor, eze bien. What did you take, man? He took some shit. So, is this your first time apologizing for white people? Esan behar nuen, ez dago izue sentsazioa pixka ja plataformen azkundearekin ez daukazula non egon. Idoia dakartza proposamen bi, da igual bioitako bat berare ez daukazu zure plataformen artean. Naiz eta bi edo 3 plataforma ordaindu. Bai. Ez? Guztiz ados. Bueno. Goiuri zuk 17 ordaintzen dituzu. Ez, nik esan nahi nuen, nik arpidetzak entzat dudan bakoitzan, idoiak plataforma hori gomendatzen duela, beraz. Bueno, apeleko gauza gehiago ez ditut ekarri, azken aldean. Eskerrik asko. Bueno, Goiuri, HBO badokazu, ezta? Bai. HBO Max, baita Disney Plus ere. Ikus dezaket Atlanta. Goiurik Atlanta ikus dezake, ez dakitzuek, baina Goiurik ikus dezake. Eta Hausen, ere bai, Thomas Stuberrek zuzendutako telesail alemaniarra, eta hause kontatzeko dugun, Heute Nacht zum Haus ein Baby verschwunden. Keiner weiß, was mit ihm passiert ist. Esan duzun bezala, telesail alemaniarra da, 2008an estreinatu zuena, Sky TVk estreinatu zuen, baina, bueno, Hego Euskal Herrian behintzat Sky TV desagertu zen, eta horregatik iristen zaigu orain hainberandu telesail hau. Tristan Gobel da Juri, 10 hilostean bere aitarekin pixu berri batera bizitzera joan den 16 urteko mutila. Eta egoera kaskarrean dagoen eraikin aurre fabrikatu batean dago pixu hori, eta konturatuko dira eraikinak bizitza propioa duela, eta bertan bizi direnen sufrimendua zelikatzen dela. Was ist das? Was sitzt hinter den Wänden? So viele Fragen. Jasek, aitak, zaindari berria da konponketa hori behar dituen eraikinan, eta pixkanaka bertan bizi diren pertsona gehiago ezagutuko ditugu. Guztiak dira urduriak eta zikin itxura dute, eta inor ez dago bestei laguntzeko prest. Baina eraikinak Jasek liluratuko du, eta Jurik bizilagunen laguntza bilatu beharko du, aita aztikeria horretatik libratzeko. Zebendura. Eraikinilun eta esperantzarik gabekoa doluaren metafora da, baina depresioarena, pobreziarena edo gizartearen kolapsoarena ere izan ziteken. Sartzen dituelako gizaki hauek leku batean eta bertatik ies ezin dutelako egin. Ez dira gertatzen horrelako telesaio eta pelikulak eraikuntza berrietan, Denak beti etxe zahar eta ilunak, eta ni etxe zahar batean bizi naiz. Ezin ditut horrelakoak ikusi, ze bertzela etxera joaten naiz eta eskairak entzuten ditu denean, zadibez, Goiurik ez dut, eta egurrezko eskairak dira, eta orduan bizilagunak gora eta bera dabiltzanean, entzuten da zarata. Horrelako pelikulak ikusten baditut, gero ez dut lorik egingo.
I can't remember if I cried when I read about his widowed bride, but something touched me deep. 13 segundu barru, 10 minutu izango dira arratsaleko postak izateko, baina guk oraindik Idoia da Bilauzkudunekin udako estreinaldiei heldu behar diegu. Kantu kutxun hau atzean duela. Konta iguzu Idoia, udaran zer egon behar dugu adi-adi? Aipatzeko udan lehenengoa uztailaren 8an iritsiko da aretoetara, eta da Thor Love and Thunder pelikula. Thor pertsonaiaren, Marveleko Thor pertsonaiaren 3. filma, Taika Waititik zuzendua, eta lehen aldiz Lady Thor aurkeztuko duena. Ui! Beraz, Marveleko fanek badute hor goxoki bat, udararako. Lady Thor ez da el zapataki. Jejejeje. Wow. Kasu honetan, Natalie Portman izango da. Lehenengo filman Thorren eskalaguna izan zen. Txistea zen Chris Hemsworthen emaztea el zapataki delako, Eta gian entzulek norretik ezaki. Ja, izan ez abian moz pixkator. Plan, ja, bakonek. Ni justu arroa limite harrapatu etela txistea. Nik Sondo inoa. Eskerrik asko! But I knew I was out of luck the day Toma. the music died. I started singing bye bye Miss American Pie. Zer gehiago dakar udarak? Netflixen uztailaren 15ean estreinatuko da Persuasion, Jane Austenen eleberri baten enegarren egokitzapena. Eta, Persuasionek berak baditu beste pare bat egokitzapen horrela ezagunak direnak, 1985ko bat, eta 2007ko bat. Eta hau Carrie Cracknellek zuzentzen du, eta, pertsonaia nagusia Dakota Johnson da, aurreko aipatu genuen bezala. Eta badu oso itxura modernoa, ez? Esan genuen. Egokitzapen honek. Bai, eta esan genuen Twitterren norbaitek azaldu zuela 2 pertsona mota daudela munduan. Hau da, iPhonea ezagutu duten pertsonen aurpegia eta iPhonea ezagutu ez duten pertsonen aurpegia. Eta esaten zuten, Persuasioneko arazoa zela Dakota Johnsonen aurpegia dela iPhonea ezagutu duen norbaitena, eta beraz ez zela ondo geratzen, ez da 18. mendeko telesail batean. Eta egia da, oso aurpegi moderno dauka Dakota Johnsonek. Bai, eta inogok esan duena bezala Elvisengatik, soinuaren aldetik, ni pelikula honetan irudiak ateratzen dago garai horretatik, ez dakit oso moderno ikusten dut. Eta trailerrean esaten du horrelako esaldi bat Dakota Johnsonek, orain exak baino gauza okerrago bat gara, lagunak gara. Eta ez dakit, garai horretan esaldi hori oso 2022 da. Bai. Eta guztiz ateratzen da horrek. Ez dakit, itxura hori hartzen diot filmari, baina ni Jane Austenen oso fana naiz eta ikusiko dut. Batzutan izan daiteke apropos egindakoa, ez? Coppolaren Marie Antoinetek konbersak zituen, baina apropos egindako keinua zen. Hemen ez dakit hori bilatu nahi izan duten. Behar badan nola Netflixen estreinatzeko dan, eta hola pixkat romantikoa eta ez dakit gazten gana hurbildu nahi duten, edo ez dakit baliteke. Gehiago ere baditugu? Uztailaren 22an aretoetara iritsiko dira 2 beldurrezko film. Bat, Men da, Alex Garlandek zuzendutako beldurrezko filma. Zeizena proposa beldurrezko film bat erantzat. Barkatu ez dula konpondu nahian ebilen. Pentsatzen nuen apropos geratu zarela isilik. Motxilan karamelo baten bilen egun. Alex Garland ezagutzen ez duenarentzat, Ex Machina eta Annihilation bezalako filmak zuzendu ditu. Biak nahiko bitxiak, baina honek badirudi baduela beste beldurrezko puntu hori, besteek ez dutena bizkate fantasiatik dute gehiago. Eta 2. beldurrezko filma egun berean estreinatuko dena. Jordan Peelen Nope da.
Eta, Jordan Peelek izugarrizko, 3 film ditu, 3 beldurrezkoak, eta izugarrizko arrakasta izan du momentuz guztiekin, Get Out eta Us dira horiek. Niri Get Out asko gustatu zitzaidan. Eta Get Outekin gerora egin diren meme guztiak, ez? Bai, Get Outek kontatzen du, ez? Familia txuri batean alabak bikotekide beltza du, eta gertatzen diren gauzak, eta arrazakeriarekin zerbait gertatu den bakoitzan, egunero gertatzen da, baina horrela gertakari potoloak gertatu direnean meme asko egin dituzte Get Outeko estenekin, eta uste dut pelikulak bizitza luzea dukiko duela estreinatu eta urteetara memeengatik. Nik memeak ez ditut ikusi. Edo enaiz goatzen hola bereziki bidaliko izkizut. Bai, mesedez. Eta Jordan Peelek oso presente izaten du arrazakeria eta, klase desberdintasunak, beraz, ikusiko dugu filma nolakoa izango den, baina beldurra emango du ia seguru. Gero, pelikuletan aipatzeko dudan azkena, iraiaren 2an iritsiko da hau baita aretoetara. 3000 Years of Longing George Millerrek zuzendua. George Millerrek Mad Max zuzendu zuen, baina baita Happy Feet ere. Wow! Happy Feet da pinguinoena? Dantza egiten duten pinguinoena? Bai. Dantza egiten duten pinguinoen zuzendariak egin zuen Mad Max? Beraz, edozein gauza espero dezakegu film honengatik, baina oso kritika onak izan ditu, Cannes estreinatu zen, eta, ikusteko modukoa. Udara guztia itxaron barkoa da, baina... Wow, txunditu da, geratu naiz. And they were singing Bye, bye, Miss America. Abuzturaino itxaron barko da, pixka bate telesail batzuk ikusi alizateko. The Sandman da lehenengoa, abuztuaren 5 estreinatuko da Netflixen, eta Neil Gaiman idazle ezagunaren komikiaren egokitzapena izango da, fantasia iluna da, eta Morfeo izeneko loaren pertsonifikazioa du protagonista. Komiki hauek oso ezagunak dira, eta urte asko zitxaron dute horren jarraitzaileek egokitzapen honetarako. Them good old boys were drinking whiskey and rye. Beste 2 telesaien proposamenak egokitzapenak dira ere. Lehena House of the Dragon da, abuztuaren 22an iritsiko da HBO Maxera, eta Game of Thrones telesaiaren prekuela da, Fire and Blood liburuan oinarritua, eta Targaryenen historioan zentratzen da. Game of Thronesen ezin izan genituen ezagutu, oso gutxi geratzen zirelako, dinastia hori desagertu zelako, eta telesaio honetan hobeto ezagutu izango ditugu. Eta aktoreak errepikatuko dira? Oda Game Thronesen agertzen ziren aktoreak berri honetan egongo dira? Ez, urte batzuk lehenago gertatzen da. Eta esan dudanez, dinastia hori desagertu da, beraz. Tira, batzuentzat izaten da, ez? Horrelakoak egiten dituztenean, jartzen dituzte aktore batzuk, lehenengo telesaia ikusi zutenak erakartzeko, edo. Eta fantasiaren mundutik ere azkeneko proposamena, iraiaren 2an iritsiko den Lord of the Rings, The Rings of Power, Amazon Primeen ikusi ahal izango da. Eta hau ere The Lord of the Ringsen prekuela da. Milaka urte lehenago kokatuko dena, beraz, pertsonaia, pertsonaia batzuk errepikatuko dira, The Lord of the Ringsen milaka urte dituzten pertsonaiak badaude. Beraz, gutxi batzuk ikusi ahal izango ditugu. Aitortu behar dizuet ez dudala iniz ikusi Lord of the Ringseko bat bera ere. Nik tirria nion, baina azkeneko 10 urtetan denak ikusi ditut hasieratik bukaeraraino, jarraian 3 aldiz. Nik aitortu behar dizuet, ez ditu dala ikusi, baina gaztetan atera zutera horrelako marketing kanpaina bat, eta ez dakit ze gaietekin gaietak asetan sartzen zituzten eraztunak. Lord of the Ringseko eraztunak, baina ez zituzten guztietan
sartzen, pixko bat Willy Wonkaren tiketak ezala. Eta nire gelakide bati tokatu zitzaion erazuna, eta sekulako inbidia eman zidan, nahiz eta nik ez nekien zer esan nahi zuen erazuna horrek, baina, inbidia zer dan, Ba, hortxe proposamen zerrenda, udara ontarako Goiuri zulen aipatu duzu. Telesail bat ikusten ari zinela, eta aipatu partzen nuela, baina... Bai. Ez dakit noiz baita aipatu dugun, baina horrekoan lagun batek esan zidan. Ez dakit nola kontatu hau. Bueno, esan zidan. Bida, telesail proposamen bat daukat, bero jarri nahi balin bazara. Eta, claro, porno izan gabe, ez? Edo, agian batzuentzat balio du pornoak. Berotzeko eta beste batzuentzat ez. Telesail bat dago eta bero jarriko zara hau ikusten baduzu. Eta enion jaramonik egin, enuen beharrik horretarako, baina horrekoan esan nuen, ikusi ingo dut, zergatik dioen hau. Eta ikusten hasi naiz, eta lehenengo denboraldi ikusi dut dagoeneko. Da Amazon Primeen dago, eta da El Juego de las Llaves, mexikarra da, telesail mexikarra, eta protagonistak mexikarrak dira, eta 35-40 urteren bueltan dauden lagunak dira, eta elkartzen dira afaltzeko, ze lagun horietako batek neskalagun berria du, eta neskalagunak 20 piko urte dauzka, ez? Horrela, nahiko gaztea, besteekin alderatu ezkero. Eta neska horrek proposatzen die joku bat. Jolas bat dela giltzen jolasa, eta orduan beraz jartzen dituzte giltzak, bakoitzak bere giltza hor pote batean bezala, eta erdiak jartzen ditu giltzak, eta beste erdiak giltzak hartzen ditu, eta horrek esan nahi du, nahi baduzu, gau horretan, pertsona horrekin oheratu zaitezkela, biek nahi baduzuten noski, Swingerrak dira. Swingerrak dira, baina dena, kondoiekin, eta biek onartu behar dute, eta horrela. Ondo neurtutako jolas bat, baina hori arriskutsua izan daiteke, batzuentzat interesgarria da, baina beste bikote batzuentzat, ez dakit 10 urte elkarrekin ezkonduta, eta batean horrelako jolas batean, horrelako gauzaketatzen dira, baina interesgarria iruditzen zait, eta nik arazo bat daukat. Daukadala oso nortasun gutxi. Beraz, telesail bat ikusten dudanean, pertsonaien izaera hartzen dut. Kasu honetan, ez zait hori gertatu izaerarekin, baino gaztelania zitze egiten dudanean, orain mexikarraz egiten dut. Baina horren atera dute film bat, Espainiarra. Bai, baino jatorrizkoa da telesail mexikarra, ez? Eta daude bi denboraldi. Hoi da, etxan dezunean, eta historia kontatu dezunean, sonatze zien, baina enekin zela telesail bat, aurretikan. Bai. Beraz zazan da. Eta Amazonen dago. Bale. Ni atzo hasi nintzen ikusten La Casa de Papel Korea. Lehenengo kapitulo ikusit bakarrik, esango izuet. Nik Heartstopper ikusi non. Ai! Ze politan. Ez que da super polita. Idoia da bilozkudun. Agurtu gozaitugu, hemen bestela saiosa ingo duzu gurekin eta gu gustora, baina gero esango digu nazkaduta dagoela gutaz. Zuri, ondo bidean hau izango da, urteko azken, denboraldiko azken puripurian, baina iraia etorriko da konturatzerako eta entzuleak izango ditu, berri gehiago. Eskerrik asko Idoia. Ondo segi, aio. Solo me acuerdo de ti, tiemblo al oír la canción que antes me hacía feliz. Viva Sueziaren La Voz del Presidente kantuarekin egingo ditugu rengo minutuak, eta jarraian gauza pila doka gauzuekin elkarbanatzeko orandik, azkuna zentrorako bidea egin behar dugu artelanen lapurretaren historiako momentu zoragarri eta gogoangarri batzuk berreskuratu, eta zuari bakarrik. La voz del presidente y nadie ha conseguido dormir.
Arratsaldeko 5:06 aurrera goaz bigarren kafean eta naiz laister Bilbo alderuntze egin bar dugu bidaia. Azkuna zentroak badituelako uda honetarako hainbat proposamen eta zuzenean ezagutzeko aukera izango dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Udara iristen ari da, eta normalean garai honetan gogo gehiago izaten dugu planak egiteko. Eguraldi ona, batzuen kasuan denbora gehiago, dena egoten da alde gauza berriak probatu eta gustuko ditugun hoientzat tarteak hartzeko. Batzuk aspertu eta dena egiten dira, baina lasai hemen gaude bigarren kafeko kideak planak proposatzeko. Eta ez, lasai, oraingoz ez ditugu bigarren kafeko udalekoak antolatu. Agian, noizbait. Baina Azkuna zentroko udako egitaragoa aurkeztu nahi dizuegu. Informazio guztia izan dezazuen, telefonoaren beste aldean dago Raquel Esparza. Azkuna zentroko programazio arduraduna. Arratsaldeon, Raquel, ongi etorri bigarren kafera? Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, zelantzuek. Ondo men. Batzuk astelena daukate, baina ari gara moldatzen, Raquel. Orokorrean nahiko ondo. Batzen doa. Ondo. Bueno, udarari begira, Azkuna zentroan oso egitarago paroa daukazue, eta oso anitza dena, ez da? Uda honetan Azkuna zentroaren programazioa zentroko 4 gunetan, zarritako 4 erakusketa proiektuaren bidez, eratuko da. Eta gainera programazioan zeharreko ibilbideak ditugu, bizita gidatuek eta proiektu bakoitzaren audiogidek. Eta horietako bat da Isidro Valcárcel Medinaren arkitektura goiztiarrak erakusketa. Ikusgarri dago, bisita daiteke. Sortu duzue pixka bat erakusketa kompleto bat, ez? Valcárcel Medinak 84tik 92 artean egindako hiri azpiegitura proposamenak dira, ez da? Erakusketa hau, Christine Guzmanek komisariatutako erakusketa bat da, eta baita ere koproduzio bat da Musak Leoneko museoarekin. Orduan gure zentroan, lantegiko erakusketa aretoan, bat espazioan irailaren 18 arte egongo da erakusketa hau, orduan ikusgai uda osoan, zuretzako, eta urbanizatzeko eta eraikitzeko proposamen bilduma bata. Isidro Valcárcel etorri zen aurkezpera eta, berarekin egon ginen, berak eman zuen itzaldi, ordu bateko itzaldi, unkigarria izan zen, oso momentu polita, benetan, bai. Eta liburu bat ere argitaratu duzue erakusketa osatzeko, ez da? Bai, hori da, proiektua osatzeko Kanitze argitaletxearekin argitaratu dugu liburu bat, eta, arkitektura goiztiarrak, nola ez, dauka izenburua,
eta lortu alduzue gure web orrialdean eta dendaz hurbiltzen bazarie. Eta, jarraituz izan ere programazioa bastante oparoa da, beraz, pixka bat denen inguruan hitz egin nahiko genuke. Antonio Fernández artistak formaren memoria, eskultura instalazioa sortu du, eta nahiko berezia da, ez da, Azkuna zentroko terrazaren espaziorako bereziki sortutako erakusketa bat da. Hori da, Antonio sortu du zait espezifiko bat, berarekin egon ginen izketan urte bat edo horrela, eta etorri zen pasadan urtean ate irekiko egunean, irailan, eta zentrua ezagutu zuen, eta pentsetan hasi zen zer nolako lana egin alzuen zentroarako. Eta orduan bizitatu genuen leku ezberdinak eta azkenian terraza aukeratu genuen elkarrekin eta terrazaren espazio espezifikorako lan hau egin du. Berak esaten du laborategi bat bezalakoa dela, ez? Da gorputza, egitura, ontzi eta fluido edukia miaketa eta narratiba betetzen dituen pieza bat da. Eta Antonio etorriko da udan, baita ere, begiratzeko nola doan pieza eta nola kalean dago baita ere aldatzen da uda honetan, ez? Euria egiten du eta pieza biziri dago. Eta suposatzen dut horrelako ezakit esperimentu bat, ez? Laborategia deitzen dio berak, berezia izango dela, ez? Sorkuntza prozesua bera ere berezia izango da, Azkunaren zentroan eta zentrurako egitea horrelako lan bat berezia izango da. Nik uste dut oso polita izan dela, berak arkitekturaren nola egin duen lan arkitekturaren hurbiltasunarekin. Nola hurbildu da eraikinara baita bere lekutik. Eta badaukagu ere Cabello eta Carceller, Elena Cabello eta Ana Carceller artistek egindako ahots bat Erausorentzat, transgarai baterako epilogoa izeneko lana. Martxoaren 10 dago ikusgai, iraiaren 25 arte egongo da. Hori da, martxoan ireki genuen erakusketa hau, Polbe Preciado komisarioa komisariatu du, eta narrazio historikoaren eraikuntza queer eta transpolitika garaikirarekin lotzen du. Eta, Cabello Carcellerrek instalazioa, performance eta zioku kontakizuna eta bideoa erabiltzen ditu. Eta, baita ere haiek praktika visualetako irudikapen modu hegemonikoei buruz galderak egiten dute bere artean, eta beste alternatiba kritikoak proposatzeko duri. Hor daukagu beste Erausoren erretrato bat, oso nik uste dut interesgarria ikusteko uda honetan. Izan ere Catalina Erauso hori egindako etzitetako izena, erretratu bat hartu du abia puntuan moduan proiektu honek, eta gerturatzen dugu pixka bat transkolektibaren inguruan dagoen eztabaida horietan artea ere sartzen dela, ez da? Hori da, abia puntua da Jan van der Hammerrek ziurrena egin zuen Alferez gisa jantzitako Catalina Erausori retrato hau, 1625 eta 1628 urtean egin ziona, eta berak izen ezberdinak eduki zituen, besteak beste Francisco de Loyola, Juan Arriola, Alonso Díaz, Ramírez de Guzmán eta Antonio Erauso izenak hartuta.
Eta orduan, bueno, berak Polbe Preciado nabarmendu zuen gizon gisa jantzitako erauzoren erretratua erre nazentistaren historiako lehen erretratu zan ardaiteke, bueno, komilen artean naiz eta nozio hori oso anakronikoa izan, ez? 18. mendean zegoen transko kontzeptua berez, bai. Eta badaukagu ere Grimanesa Amoros artistak sortutako zientia uste dut esaten dela erakusketa edo, bueno, instalazio bat da, ez da? Instalazio bat da, hori da, atrioan, daukagu zientia Grimanesa Amorosen artistana, eta abuztuaren 30 arte egongo da gurekin. Eta kasu honetan beste site espezifik bat da instalazio hau. Bilbon ospatutako The Wellbeing Summit for Social Change nazioarteko kongresuaren programa artistikoaren barruan okatzen zen. Orduan gurekin geratuko da 2 hilabete gehiago. Eta Peruko sortzailea da Grimanesa, New Yorken bizi da. Eta, bueno, instalazio hau proposatzen du nork bere buruaz hausnartzeko eta errealizazio pertsonalerako unei bide eman nahian. Izan ere, berak defendatzen duna, edo, bueno, berak aldarrikatu nahi duena da, argiak, ezakit komentatu dugu, baina, bueno, argi instalazio moduko bat da, eta argiak guregan, ez, eta gure zein den gure egoera, gure sentimenduak eta horretan laguntzeko eta gure buru osasuna, gure osasun mentala hobetzeko balio duela erakusteko egin da. Bai. Hori da konkretuki. Bueno, aldartea eta buru osasuna lortzeko, bai. Egia esan, badaukagu hemen plan de xente eta norbait Azkuna zentrora gerturatzen bada ez du eukiko aspertzeko momenturik, ez du eukiko izan ere kontatu diguzun bezala gai eta ezakit estilo oso desberdinak jorratuko dituzute udara honetan zehar, hasi zarete jorratzen jada. Beraz, mila esker gaur guregana telefonoz bada ere gerturatzeagatik eta pixka bat erakusketa bakoitzaren sekretutxoak edo kontatzeagatik. Bai, mila esker zuei. Beste bat arte, berdin. Agur. Gramofonoa.
Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe gonbidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80garren hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster artio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko. Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok. 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz. Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Arratsaleko 7:24 minutu, astelehen hau zuekin ari gara igarotzen, hemen naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean Diabolo Kiwiren kantu ederronekin, egingo ditu hurrengo minutuak etzidamo kantu honekin, iraganera begira jarri eta nostalgiak eta tristura puntu batek errapatuko gaitu, baina laister, bai, iraganera begira jarriko gara etzidamo kantuarekin goiuri. Ez petxetzen ari nintzen, etzidamu izango dela azkeneko saioa, ezta? Bai, duzen, ostegunean. Ze ostiralean Kopenhagetik Frantziako turra biatuko da. Eta bigarren kafearen esatariak txaketa datu harko du. Baina nik ez ezta. Eskerrak. Ni bakarrik. Nahi bat du turrari buruz hitz egitera etorri? Ni joan naiteke kontatzera, ez dakit. Hoteletan gertatzen dien bitxikeriak, edo bazterretan. Adibidez, turrean izan zen pasaden urtean emakume batek aitona amona besarkada bat kartela, bai. Eta hori turrean izan zen. Nik inotu egiten espero nuen norbait urrela, baina ez da egitazkena norbait animatu zen. Ez dut uste. Urruti xamar geratzen da ustaia imaginarioan, bai. Ba, nik horrelakoak kontatuko nituzke, edo pasadela Milkaren furgoneta eta bota dituela txokolatinak, ze turra pasatzen denean herrietatik, aurretik pasatzen dira, horrela... Sponsorak. Sponsorak, eta oparitzen dituzte gauzatxoak. Bai, karabana iruzpalo bordurenago pasatzen da. Ba, horregatik, nik horrelakoak kontatzeko moduan banago, baina gero nahi ez galdetu, ea Eban Epol erabiltzen ari den teknika ura 88an petakik erabili zuen bera ote denela, ez? Baina, ni arrituta nao, oaintxe bertan. Goiureria, nein ropin bat egiten oso pro, Baina ondo geratu da? Ondo geratu da. Iuhu! Ba, Goiuri, gozat esango dizut.
Fitxatuta! Ez zidamu entzuten egingo ditugu rengo 2 minutuak, eta segituan Goiuri zeizan handiak Frantziako turrari buruz ez, baina artelanen inguruan egin behar digu olako bidai zirraragarria. Etzi damu kokinkeriak fini Etzi damu heldua izanemiz Etzi damu kokinkeriak fini Etzi damu heldua izanemiz Etzi damu kokinkeriak fini Etzi damu heldua izaneniz Bai, ba, ba, ba. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Amaia Resende. Gaur zu, Amaia Ezpeldo izango zara. Itxaro Bordaren liburuetako detektibea. Xuberotarra, nahiko berezia. Baionako kaleetako garbitzaile izatearekin ametxe egiten duen emakumea. Inigo Asensio. Zu Aitor Letamendia izango zara. Kepa Iribarrek sortutako pertsonaia. Herbeeretan urte luzez bizi izan den, baina orain Donostian dagoen detektibe pribatua. Zuen laguntza behar dut misterio batzuk argitzeko. Atera zuen pasaporteak, tokiz eta urte zalatu behar dugu eta. Manchester hiriko Oxford Roadeko Whitworth arte galeriako langileak lanean hasi ziren 2003ko astelen goiz euritsu batean. Gaurko goiza bezalako goiz batean. Egunako ohikoa zirudien. Langileek, ez zuten espero, misterio interesgarri eta nahasgarri baten erdigune bilakatuko zirela. Bulegora sartu zirenean, aste berri baterako prestatzen ari zirela, polizia auto bat ikusi zuten sarrera nagusiaren aurrean, eta konturatu ziren altzairuzko ateak ondatuta zeudela, museoaren atzegaldean. Eta zer topatu zuten? 3 espazio huts. Bertan, 4 milioi liberako balioa zuten artelanak falta ziren. Wow. Artelanen izenak, The Fortifications of Paris with Houses, Van Goghena, Tahitian Landscape, Paul Gauguinena, eta Les Miserables, Pablo Picassorena. Guztira, gutxi gora bera, $4 milioi balioa. Ez da gutxi.
Polizia inguruak arakatzen hasi zen. Ea pistatxoren bat topatzen zuten. Aizue, etorri, museo ondoko Whitworth Parkian nago, artelanak hemen daude, grafitiz eta zikinkeriz betetako komun zahar hauetan. Hala da, bai. Minutu batzuk geroago, artelanak bereskuratu zituzten. Bai, guztiak. Whitworth Parkeko komun publiko batzuetan topatu zituzten. Hori bai, kontuan duz bildurik eta kartoizko odi batean arreta handiz sartuta zeuden. Baina nola topatu zituzten baina azkar, goizaldean dei anonimo bat jaso zutelako. Artelanen artean, ohar txiki bat topatu zuten. Helburua ez da lapurreta izan, baizik eta museoaren segurtasun falta agerian uztea. Harrapazan, hauek bai lapur jatorrak. Hala ere, oraindik ia 20 urteren ostean, ez dakigu nor izan zen lapurreta berezi hori egin zuena. Ze, bai, lapurra zen, lortu zuelako museotik artelanak ateratzea, baina bi aukera daude. Edo ez zituen margolanak saldu nahi, eta benetan, berak esaten zuen bezala, segurtasun falta jakinarazi nahi zuen, edo lapurtu eta berehala konturatu zen saltzea oso zaila izango zela, eta pentsatu zuen, hemen txiptziko ditut, eta arazo honekin beste batek egin ditzala lanak. Ia da, lapurtutako margolanak saltzea oso zaila dela. Askotan uste dugu, jendeak lapurtu egiten dituela, milioiak eta milioiak jasoko dituzte, baina egia esan, orokorrean, pertsona dirudunek eta margolanen bildumak dituztenek nahiago izaten dute benetako enkanteetan erostea eta ziurtagiriekin eta ez lapurtutakoak. Azkenean milioiak eta milioiak gastatu behar balin badituzu, izan da dira txukuna, ez da? Bai. Aizue, ni egualdi honekin pixkat nazkatu inaiz. Jungo gea, besteleku eguzkitzu batean mesedez. Ai, ene detektibe maitiak. Nola joan nahi duzue? Brasilera agian? Bai. Venga, vale. Ela menina que vem e que passa, doce balanço a caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Munduko ikuskizunik handienetako bat izaten da Rioko inauteria. Tolosako inauteria dago, eta gero bigarren postuan, Rio de Janeiroko inauteria, zalantzarik ez egin. Urtero ospatzen dute, Pazkoa baino 40 egun lehenago, hau da, guk hemen inauteriekin egiten dugun gauza berbera. Beraz, inoiz ez da izaten data zehatz berdinetan, baina, hortxe, otsaia, martxoa, huelta hortan izaten da. Ospakizunean, milaka turistak Rioko kaleak inbaditzen dituzte eta Sambodromoan elkartzen dira, Brasilgo samba eskola garrantzitsuenen desfileak ikusteko. Eskola horiek ospakizunaren aurreko urte osoa ematen dute hurrengo urteko desfilea prestatzen. Eta horixe egin zuten 2006an. Koka gaitezen. 2006ko otsaiaren 4 da. Rio de Janeiroko urte hartako inauterien lehen eguna. Festak eztanda egin zuen eta musika besterik etzen entzuten kaleetan. Samba, samba eta samba. Solta o bicho! Alô, comunidade! Alô, Moreu! Canta! Canta! Canta, Tijuca! Baina mundu guztia etzen dantzatzen ari. Armatutako 4 gizon, Santa Teresa auzoko Txakara Dotzeu museora sartu ziren. 3 gizon eta nerabe bat. Zehazki. 5 minutu behar izan zituzten bertako bisitari eta segurtasun langileak giltzaperatzeko. Margolanen bila zebiltzala esan zuten, eta ez zutela inor zeuritu nahi, pelikuletan esaten duten bezalaxe. 30 minuturen ostean,
4 margolan eta liburu batekin museotik atera ziren. Eguna noski, ez zuten ausaz aukeratu. Bazekiten inauterietako jaia abian zela, eta poliziarentzat zaila izango zela museotik metro batzuetara biltzen ari zen jendetza saiestea. Gainera, hirian egiten diren festa guztiekin bazekiten bisitari gutxi egongo zirela museoan. Ni harritu nagoena da, ezakit, jakiteak museoa irekita dagoela egun horietan. Ikusten, Tolosan museoak itxi egiten dira, ezta? Inauterietan. Ez? Inauterietan ez dakit. Bizken San Juanetan iriki nahi zituzten, da ez dituzte iriki. Ara? Baina, arazo logistikoak medio. Ez da izagatik dakizkian gazoek, baina. Bai, Jesus, agian Aitor Letamendia detektibe ospetsua zarelako. Hala da bai, eta jakin badakit informazio zuzenetik azken orduan, itxita geratu zirela Tolosako hainbat museo, guztiak desfilatzen genbiltzan bitartean. Begira. Pixka bat kokatzeko, museoko segurtasun lantaldea, 3 gizonek osatzen dute, ez? Txanda bakoitzan 3 pertsona egoten dira. Baina, pertsona hauek ez dute armarik. Ez dute pistolarik, ez dute eskopetarik, ez dute ezer. Eta horretaz gain, $1.000 baloratutako artelan hauen babes bakarra zaintza kamerak dira. Ez dago, beste zer, ez dago alarmarik, ez dago, esan bezala segurtasuneko ez dute armarik, ez dago txirrinik, alarmarik, horrelako ezer, soilik kamarak. Artelanen inguruan, nailon ari bat besterik ez zegoen. Lapurrentzat oso lan erraza izan zen. Margoak hormetatik kendu besterik ez zuten egin. Artelanak Picassoren Danza, Daliren Dos Balcones, Moneten Marin eta Matisse'n Jardin du Luxembourg ziren. Liburu aldiz, Pablo Picassoren Toros, grabatu liburuen edizio bat. Obra guzti hauek Raimundo de Castro Maia enpresaburuarenak ziren. Berak eman zizkion Rio de Janeiroko hiriari opari gisa, eta baita etxea ere, eta etxe hartan kokatu zuten museoa. Ies egiteko, lapurrak koadroak buru gainean zituztela atera ziren museotik. Kaleetan desfilatzen ari ziren konpartxen erritmoarekin bat eginez eta desagertuz. Aizue, hemen errautxek daude. Pista bat izan daiteke? Handi gutxira, hiriaren kanpoaldeko auzo batean, pinturak inguratzen zituen paspartuaren ondar erreak aurkitu zituzten. Poliziak uste zuen pinturak ere erre egin zituztela, eta ikerketa bertan bera utzi zuten. Hala ere, oraindik museoak ordainsari bat eskaintzen du lapurtutako piezak non dauden jakiteko. Gertakizunak aharte do deskaso, aztunaren artea, portugesez, liburuaren oinarri bihurtu ziren. Bertan, Kristina Tardagila kazetariak krimenaren xehetasunak ez ezik, artearen merkatuaren alde iluna ulertzeko egin zuen bidaia ere deskribatzen du. Beraz, badakizu ezer, gorein auteriak. Baina batzuetan, ez dituzte gu bezalako detektibeak behar artelanak bereskuratzeko. Italiako lapurreta handiena, lorezain batek argitu zuen. Joan nahi duzu Italiaren irekin? Guazen.
Porte casune con un stemma a rete, una cuppolella che vi si era alzata, passa scampanianna pattuleta, con mano a papà te fa guardare. Tu fa l'americano, americano. 1987ko otsailaren 22an, Gustav Klimten Bildnis einer Frau, emakume baten erretratua, lapurtu zuten Italiako iparraldeko galeria batetik. Piacenza Galeria di Moderna Ricci Oditik. Gauza da, 80ko amaieraldean, ikasle batek, artea ikasten zuen emakume batek, argazkiak aztertzen ari zela konturatu zen, Bildnis einer Frau honen atzean, beste margolan bat zegoela. Edo hori uste zuela berak. Izan ere, bazeon dokumentazio nahiko potoloa, eta begirari zela pentsatu zuen, hori, ziurrenik pinturaren azpian beste margolan bat egon zitekeela, eta Klimten erretratu bikoitz bakarra izango zela. Hori baieztatu zuten, ikertzen hasi ziren eta konturatu ziren, sekulako, ez dakit, gertakari zirraragarria zela. Eta beraz erabaki zuten erakusketa bat antolatzea, berriro jendearen aurrean jartzea emakume baten erretratu hau, jendeak ikuste din, ze berezia zen kuadro hura, ze zuk begibizan, esango zenuke margolan bat dela, baina berez bi margolan dira. Horregatik Piacenza Galeria di Moderna Ricci Odin, erakusketa xume bat antolatu zuten. Aizue, eskaiera batean igotanago, argizul hori begira ari naiz. Ezinezkoa da, margolana ez dute hemendik atera. Zuloa txikiegia da. Esan bezala, 87ko otsailaren 22an, erakusketa hartatik lapurtu egin zuten erakusketako protagonista, emakume baten erretratua. Eta lapurrek artelanaren urrezko markoa sabaian utzi zuten. Karabinierien arabera, intentzioa polizian hastea zen, eta lapurreta sabaitik zintzilik egin zutela pentsaraztea. Baina segituan konturatu ziren hori gezurra zela eta aipatu dugun bezala argizulotik markoa ezin zela atera. Aztarnarik ez zegoenez, polizia txundituta zegoen. Bertako arte lapur nabarmen batengana jozuten aholkua eman ziezazkien, baina berak ere ezin izan zituen poliziak gidatu. Hori berezi izango da horrelako bilera bat, ezta? Joaten zara lapur ospetsu batengana eta esaten diozu begira, hau gertatu da. Mesedez, lapur jauna, lagundu polizia. Eta lapurrak pentsatuko du. Etakit poliziari laguntzea komenigarria den. La Roca pelikulan Sean Conneryren bila jontzirenean bezala. Horixe, begira. Bakizu Sean Connery ditu zitela lenguan erranik udaletxearen okupazioa da azalatat da, haber lagunduko zien. Lapurronek etzien lagundu, eta ikerketa etzen asko aurreratu. Ariketa 1987ko apirilaren batean, mugetako poliziak pakete bat atzeman zuen arte Italiako mugan, Bentimiglian. Bettino Craxi, Italiako lehen ministro ohiari zuzenduta zegoen pakete hura, une hartan legetik ihes egiten ari zena, eta Hamameten ezkututa zegoena, hau da, Tunisian. Ez duzue sinetxiko, baina Klimt bat dago. Bettino Craxi zikin hori. Stefano Fugatzak, garai hartan Ricci Odi galeriako zuzendaria zenak, pentsatu zuen, mugetan Klimt bat topatu barrin badutean mugan, joan egin beharko dut hori ikustera. Eta Bentimigliara joan zen. Baina badakizu zer izan zen lortu zuen bakarra? Isun bat, azkarregi gidatzeagatik. Tira. Kuadroak itxura sinesgarria zuen, baina olio pinturaren usaina freskoa zen. Hau da, etzen benetako Klimta. Kalitate handiko faltsifikazioa baizik. Ez, hau faltsua da. Jarrai dezagun benetakoa bilatzen 60 milioi euroko balioa dueta. Kasua itxi egin zuten, ez zutelako aztarnik. Baina 2013an berriro iriki zuten.
Karabinieriek berriro saiatu zirenean markoan aurkitu zuten aztarna digital baten zati bat identifikatzen teknologia berriarekin. Alferrik izan zen ala ere. Baina, 2016an, bertako kazetari batek bilera bat antolatu zuen karabinierien ikertzaile berriaren, hau da, Luca Pietranera koronelaren eta Piazentzako taberna ugaritako batean ezagututako arte lapur baten artean. Badakizue nortzen lapurra? Bai, 1987an poliziarekin hitz egin zuena. Hau da, aholku eske polizia joan zen lapur baten bila, lapurrura. Dagoeneko, bai, 2016erako ja agure xamarra zen. Erretiro hartuta. Hori da. Eta kazetariari... Kotizauta zeukan seguria soziala. Galdutuko didago. Kazetariari aitortu zion, bera izan zela. Eta sabaian utzi zuela urre koloreko markoa, efektu kolpe bat bailitzen. Ondoren, egun horretan lapurtu zuena, kopia bat zela azaldu zuen. Benetakoa, inor hartu gabe, hilabete batzuk lehenago lapurtu zuela aitortu zuen, berak lapurtu zuen. Aguraren arabera, 1986ko azaro inguruan, originala lapurtu eta kopia batekin ordezkatu zuela esan zuen. Orduan, zertarako lapurtu ez? Kopia balin bada. Kopia bat zela izkutatzeko. Erakusketa hau esan dugun bezala berezia izan zen eta Klimten adituak erakarri zituen. Beraz berak bazekien aditu horietako bat segituan konturatuko zela faltsifikazio baten aurrean zaudela. Eta beraz hori ekiditeko, bai originala eta baita kopiare lapurtu egin zuten. Kontatu zuen guztia harrigarria zen. Polizia ahobete hortz zegoen. Baina benetan, izugarriena beste gauza bat izan zen. Iragarpen bat egin zuen gizon honek. Esan zuen, lapurretaren 20. urteurrenean, margolana museora itzuliko zela. Agore hau erotuta dago. Nik usteet dena asmatu dula. Horixe pentsatu zuen poliziak eta horixe pentsatu zuen segurtasun langileen taldeak. Baina ez. 2019an, margolana museoan agertu zen. Museo kolorezaina lanean ari zen, eta bapatean, untz landare bat garbitzen ari zela poltsa batekin egin zuen topo. Bertan zegoen emakume baten erretratua, Klimten margolan ospetsua. Adituek, aste batzuk geroago baieztatu zuten margolanaren egiazkotasuna. Eta egunkari italiar batek, ustezko lapurrek ze bi omen ziren idatzitako gutun bat argitaratu zuten. Non azaltzen baitzuten, antza, berraurkitu baino 4 urte lehenago itzuli zutela. Hau da, Lorezain honek 4 urte berri zen zituen margolana topatzeko. Antza denez, hiriari opari bat egin nahi izan zieten lapurrek. Agure zahar ark esan zuen bezala, 20. urteurrenean, margolana etxera itzuli zen. Ez dakigu non egon den azken urte hauetan, bueno bai, azken 4 urteetan, museoko lorategian egon da, baina aurretik, beste 16 urte hauetan non egon den ez dakigu. Baina misteri hori argitu gabe ustea ez legoke gaizki. Etxean balin badago koadroa, zertarako gehiago. Beraz, detektibe maiteok, etxera joateko ordua da. Deskantzatu, urren erarte. Minha namorada, você é perfeita. Eskerrik asko, Goiuri Zeizarandia. Agur. Hau bai ikerketa lan ederra. And any language could describe. Yes, and I know that worry eats at your mind. Let the desert sun decorate time as we go driving on the interstate as it took us on a day. Arms blood dripping from the sun. Tell me you're the one. Leave the record on.
pain's what makes us equal. Yes, and I worry eats at your mind. Let the desert sun decorate time as we go driving on the interstate. Acid took us on a day. Arms blood dripping on the sun. Tell me you're the one. Leave the record on, singing every song like oh, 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 I like that, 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 oh, I like change me, could change another beat, start a family, movies, catch us hanging on a string with ease. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gu bagoaz lagunok, baina kantu honekin agurtuko zaituztegu. Gaurko egunez 1942an jaio zelako Bruce Johnston, Peorian, Illinoisen estatu batuetan pop abeslaria, baina batez ere 70ko hamarkadaren hasieran surf musikaren bikote ezagunenetako bateko kide izan zelako. Bruce Santerri izan dezaguna, eta batez ere horren ostean 74etik aurrera Beach Boysen Brian Wilsonen ordez aritu zelako, bai zuzenean, Wilsonek ja jotzeko gogorik izan ez zuenean, eta baitan bate diskoen grabazioetan eta parte hartzen. Kantu honek Pipeline izena du, eta Bruce Johnstonen hola pixet old style sonido hauekin. Agurtuko dugu gaurko bigarren kafearen, 928. Hau, Amaia Arresendegiluz. Ai, ja ez da datorren astelen arte. Ez da datorren astelenik izango. Bueno, bai, zuk astelena izango zu datorren astelenan, baina. Bina. Let's surf Amaia Arresendegiluz! Ondo pasau dara, etorri tarteka bisitan. Saiatuko naiz. Txintxo izan? Ni beti. Gutxi gaztau? Saiatuko bea. Bueno, eta bueltak txakurrei. Vale. Goiuri ez eizarandia! Zubiar arte. Zubiar arte. Bat, bita, iru falta zizkigu? Denboraldia maitzeko. Ala, hori da, zuk beti esatezu. Irulo eta papo. Eta lo. Eta zuri entzule, bihar arteko itzordo luzatuko dizugu, arratsaleko lauetan hementsi izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean ondo izan, eta zuri ere gutxi gaztauta bueltak txakurrei. Agur.
Keep calm and bigarren kafea.